Instalazioak dire, guretzat berriak eta berrikuntza daude, esate baterako auditorio bera, auditorioaren zati batek kalera begira orientatuta egotea eta ireki alizatea eta kaletik entzun alizatea, beste toki batzutan barrutik bakarrik entzun daitekena, leio bat ireki, leio bate handi bat edo balkoi handi bat eta kaletik entzun alizatea, itzelesko berrikuntza izan da, niretzat guztiz berria, badirudi, ondo begiratu dutela hemengo arduradunek, arduradun tekniko eta politikoek munduan, edo Europan, herririk aurreratunetan eta musikari garrantzia ematen dioten herrietan zer egiten den, eta ekarri egin dutela alde horretatik hori puntako ideiak, ez? Eta hori bezala noski barruan gelak daude egokituta, barruan egin beharreko edo jo beharreko musika edo tresnetara, alde horretatik, eta ez hori bakarrik, gero behar izan bereziak dituzten ikasleak, hor ikasleak daude, normal edozein tresna jo dezaketenak, baina gero etorten dira baita behar bereziak dituzten ikasleak ere, eta atentzio berezia behar dutenak horretarako ere, atentzio edo berezia, orduan alde horretatik eraikin inklusiboa da.